Baiteke kontzeptu bat jarri digu gaur mai gainean asko gustatu zaidena eta hori da infoxikazioa. Eta zer da infoxikazioa? Gero esplikazioa eman duzu oso interesgarri iruditu zait, baina zer horrek esplikazioa? Bueno, infoxikazio garaian bizi garela, guantxe esango izu zer da, baina da gaindosi hori informazio alde guztietatik iristen zaigula eta hori da infoxikazio bezala ezagutzen dena, ez da. Eta hori kudeatzea, ba gaur egun da gaitasun garrantzitsuenetako bat. Ez bakarrik kazetarientzat, baizik edonorentzat, hau da hiritar arruntarentzat, ze iristen zaigu Facebooketik, Twitterretik, azpimarratik, bestetik, eta ordun hori dena, gero jakinin behar da nola bideratu. Etekin ateratzeko, batez ere. Alantzabarik, eta iristeko nahi duzun lekura bebai, bai. Azkenien titularren informazioa dalako bebai. Gai ezberdinak, gai asko, eta askotan azaletik irakurtza ditugunak, eta ez dakigula nola kudeatu bebai. Niretzat larriena hori da, hori esan behar nik ere. Azkenean titularretan gelditzen gara, askotan egun da 40 karaktere horiek Twitterren kasuan, titularrat ematen dizute, edo Facebooken, lehenkoan esaten genuen, artikulu bat irakurtzen dugu edo ez, sakelekoan, beraino eman nolako luzera duen ikusi eta esaten dugu, bueno, luzetxo izango da, eta orduan titularra irakorretan nahikoa. Lagurxeagoa eta urkitzen baldin badu, pipa irakurtzen denez, ari kasu gehiago egiten diogu, nahi gabe, ez dakigu interesgarri izango den ala, ez? Baina gero horrek joera bat markatzen du, eta gero eta ohitura handiagoa dago, eta hori garbia da, eta ikasleen gan, unibertsitatean eta asko ikusten da, ba, gauza luzeak eta irakurtzeko, ba, zailtasunak, nekez, eta orduan ohituta zaude, ba, den bauzin, handik hemendik, tiztaz, tiztaz, horretarako, hori da infoxikazioa, orduan horri, aurre egiteko, ba, bueno, medikuntzan bezala, ba, pilulak badaude hoiei aurre egiteko lako gaixotasunei, ba, honen aurrean ere, ba, neurri batzuk har litezke, ez? Informazioaren bila hasiko bagina, nora jo genezake? Bai, importantea da jakitea, bueno, denok fluxu bat egiten dugu konturatu gabe. Eta goza bada, interneten juten zea, eta den bauzin bilatzen duzu, bueno, espezializatuagoa, filtrokin, filtro gabe, normal, bilaketak hori beste egun baten igual gai horri ekarriko deze. Bai, garantzitzea da, bai. Trikimaiuak, nola, gero nola ebaluatu informazio hori, kritikotasun hori eta hori. Baina, bueno, gaur gaude, informazioa bilatzen duzu, gero informazio horrekin zerbait egin behar duzu, ze mugikorrean topatzen bali mazu zerbait interesgarria, zuek zeiten duzu horrekin. Nik argazki bat atera esan dizun aurrekuen. Bai. Bai. Pantailari argazki bat atera. Bai, argazki bat atera. Bueno, gauza asko daude egin litezkenak, ez? Baina gero ikusiko deuna da, bilatu nola bilau dezakegun ze aplikazioak dauden bilatzeko, eta gero gordetzeko ere zer dagoen, eta gero konpartitzeko material hori. Hori izango litzateke gutxi gora bera orokorrean fluxua, informazioaren kudeaketaren fluxua. Eta orduan igual, nahi balin badezue, bilaketetatik azteko eta hori, interesgarria da, kontzeptu bat, zu zertzoaz informazioaren bila edo informazioa etortzen da zugana. Zuek ze kontsideratzen dezue egiten dezuela. Hau da, den bagoztin nahi dezunen zerbait, programarako zerbait topatu, jutentza zuzenen Google-era. Bai. Eta nahi balin badezu, egon, denba guztin adi, tendentzia bat, joera bat, ez dakizzer, badaude beste forma batzuk, informazioaren bila, ibilidearen etengabe, haren atzetik, informazio hori zugan altzeko. Eta, bueno, modu asko daude, baino bat oso simplea da, eta aplikazioi buruz hitz egin behar dugunez, ba, Feedly aplikazioa, Feedly. Deitzen da, edo nork, doainekoa da, egin dezake, bai da, ordenagailuan ere erabiliteke, aspaldi urte asko, eta baita mugikorrerako aplikazioa. Orduan horrek zeiten du, zuk zure iturriak badituzu gutxi gora berak, kazetari bezala edo hiritar bezala, bajutentzea ona, horra, horrea. Baina, kao, ez dago denborarik ibiltzeko, ba, zehar gaitariatu du honek edo ze beste horrek, ez? Orduan egiten dezuna da, arpidetza sistema bakar bat, gune bakar batean, arpidetzen zea zure iturrietara, ondo, karpetatan edo betiko sistema horretan, antolatzen duzu informazioa eta esaten duzu, bale, nik teknologiari buruzko azken gauza guztiak ikusi nahi ditut. Ba, orduan, nire iturriak ipintzen ditut hor, eta aldian edo nahi dudanean, sartzen zara aplikazio horretan, eta ikusten duzu iturri horietan guztietan zer argitaratu den. Hori, garai bateko RSS jarioen antzekoa da, ez? Ez, hori da. Ah, hoxe da. Hori da, pausorik errazena.
RSS betiko jari horrena, ez? Baina importantea da zeuain mugikorretan eta hori, ba, egin itxek ematen du paus hori ja, gainditu eta bezala dagoela, baina nire ustez ez dago oso importantea da hortik enaztea. Gero daude modu sofistikatuagoak bilaketak egiteko, ez? Adibidez, ba, Twitter gaur egun bihurtu da ezinbesteko aplikazioa eduki beharrekoa informazioa lortzeko. Baina, kao, ez zintza egon den, ba, guztin hor, Twitterren jari horretan, eta hori. Orduan oso importantea da, hashtagak edo etiketak, edo traolitzak, edo euskeraz, ondo kudeatzea. Orduan, ba, zuk, adibidez, edo zer gauza gertatuko balitzu antxe berta, jungo zineke Twitterrena, eta bilatzailean, itz traol hori jarri. Baina, kao, ez zintza egon ez da den, ba, guztin horren bila, ze gaina hor, ba, zaratapia badago, ze aldean, ba, da, bat oso gauza interesgarria, baina beste mila izan liteke eta hori. Ba, orduan horretarako, beste aplikazio bat egon liteke, Paperly deitzen dana, eta egunkari pertsonalizatuak egiten dizkizu. Adibidez, egin dezakezu, hautatu, ba, etiketa hashtag traolitzoitako bat Twitterrekoa, eta Paperlyra joan, eta bakar-bakarrik, traol horrekin egunkari pertsonalizatu bat osatu, eta orduan zuri iristen zaizu aurreko egunean interneten gehien mugitu diren edukiak, hau da, retuiteatu, ba, gehien retuiteatu direnak, tuiteatu direnak, mugitu direnak, zabaldu direnak, eta bar, iritzi egiten zaizkizu, ba, emailez edo nahi duzun bezala, eta hori ere egon liteke, izan liteke modu oso eraginkorra, ba, kudeatzeko informazio hori. Orduan, azkenean, kontzeptu da, informazioa nigana dator. Ez nua ni denba guztin ez nago hor, denbora xautzen. Beharrezkoa da, ze Twitterre daukan bueno, oso erabilgarria da Twitter, baina baitu bere koskak eta kudeatzeko gain erresak ez direnak, eta normalen arpidetzen gara, edo lagun edo zale egiten gara, jarraitzen dugu persona konkretu bat ez da. Baina, ura bezala xe eta arkesatzen duen oso interesgarri egindaki guke, baina duzkagu beste 150 lagun jarraitzen ditugunak. Orduan, timeline hori betetzen da mundu guztiaren iritziez, eta... Ez dela oso erabilgarria jarraitzaileen kontu hori, ze azkenean, nik ez dauzkat asko horregatik, ze azkenean asko jarraituko nituzke, baina denak irakurtzuk astirik ere ez daukar. Hori da, horretarako formula ezberdinek daude, bata izan liteke, horrelako egunkari bat egitea eta bat, baina beste bat izan liteke adibidez, zerrendak, Twitterreko zerrendak erabiltzea, baina hori da, inok ez ditu erabiltzen. Erabiltzen ditu ez ezek? Ez ditu erabiltzen eta oso interesgarria da, besteak beste esan dugunean, zer egiten duzu informazioa jaso, bai, autobusari txaroten nagoenien Twitterrek ematen didana irenzten dudalako, edo bilatu zerbait programarako, edo zerbait berezia. Google erabiltzen dugu, nik Twitterre erabiltzen dut, dagoeneko dagatarako. Bai, normala da, ze Twitter nire ustez orentxe bertan da bilatzai Google aurretik noski, ze Google ekiten duna da lehenetxi, ba, jende gehiek klikatu dituen edukiak, eta horrek ez du zertan izan, ba, gehien momentu horretan gehien erabiltzen ari direnak, ze behar du denbora bat, ba, klikatuena izateko. Orduan Twitter gaur egun asko zere, edo Facebook, beha, zematen du hiltzen ari dela, eta izugarrizko boterea ari da berrartzen orain. Eta orduan, ba, beste kontu bada, Twitterreko zerren. Karpetetan geratu garalako, oso interesgarria dalako Twitterrena, egia da, zarat asko dauela. Bai. Jakin egin behar da beristen, orduan zuk egiten duzu zerrenda bat, norbait, arraitzen diozunen norbaiti, sartzen duzu, ba, onlineko zerrenda, bueno, nire gaiak, ez? Online edo e-learning edo teknologia edo hezkuntza edo telebista. Baina, adibidez guri iristen zaizkigu, ez dakiz zeinek sartu zaitu ni euskal kazetariak zerrendan. Bai, nire garen duzu, ba, nor dau, ez? Ba, hori da, zer esan nahi du horrek, ba, pertsona horrek zerrenda egin duenak, jungo daz bere zerrenda horretara, eta bakar-bakarrik ikusiko ditu euskal kazetarien txioak, eta beste guztiek ez ditu ikusiko, beste guztiak, orduan oso modu eraginkorra da baita. Egia da, Twitterreko ezaugarri hori ez dala oso ezaguna, eta ez duela jendek erabiltzen, baina oso errixa da, zeda justu norbaiti jarraitzeko eman, eta esan ba, hau, zerrenda berri bat sortuko dut, eta egiten duzu. Ba, euskara munduan dabiztenak, teknologia, hezkuntza, bestea. Hau maite, informazioa bilatzeko, dela goazela informazio horren bila, edo etortzen zaigula, bietarik aukeratzen dugu modua bada ere, gero, informazioak gordetzeko ere, badaude beste aplikazio batzu. Pentsatzen dut, behin zerrait bilatutakoan, aurkitutakoan, beranduxeago... Urrengo pausua izaten da gordetzearena, eta hor du nor gertatzen di hori pantailazoa egin, edo korreoz nire buruari bidali, horrela ez. Badago aplikazio bat, adibidez, Pocket edo Instapaper edo badaude horrelakoak, ba, gero xiago
irakurtzeko uzten dituzunak, ez? Orduan, instalatzen duzu mugikorrean eta aizea trenen edo ez dakiz zer. Hori, ze interesgarria, baina orain ez dauka denborarik, ze zuzenen sartu behar naiz. Eta orduan ematen diozu hori eta gordetzeko. Orduan hor, sofistikazio maila badoa oinarrizkotik, gehixiago, eta igual bukaeran edo esango genioke eduki hartatzaileak daudela, content curation deitzen dana. Eta orduan, bata da, besteik gabe gorde egiten duzu. Eta zu gordetzen duzu eduki hori gerorako, eta nahi izan ezkio interesgarria irutuz gero, konpartitzen duzu beste norbaitekin. Hoi da, sofistikazio maila bajuena. Eta gero hor daude, zuen, eta nik uste behin baino gehiagotan komentatu dugula, zure gogokoak gaur egun ez dauka zentzu handirik ordenagailu bakar batean edo zehatz batean gordetzea. Orduan horretarako daude, odeian, zure favorito, esteka favoritoak edo gogokoak gordetzeko. Delicious, Digo, horrelakoak dira erabilienak. Eta gero, hor daukezu liburutegi bat, zure estekae gogokoenekin, orduan zer egin dezakezu horrekin. Edonon zaudela, eskuragarri izango dituzu. Ez da, ai, nun gorde nuen hori, ai, beste ordenagailuan edo etxean edo... Baina ez duzakelekoan gordetzen, beti lainoan dago, beti interneta beharko genuke hartara iristeko. Baina aplikazioa balin badaukezu, zure Digo edo Delicioseko aplikazioa jetxita, zaitezke eduki horretara zuzenean zure liburutegira. Egin behar dugu proba, oso erabilgarria dalako. Nik askotan Twitterren atsegin dudala ematen dio dalako, gordetzeko hoiei, azte buruetan eta biografia bat idazleen batena, edo ez dakit norri dala eta bere biografia da nata. Errazinatzeko. Bai, eta gero ja gustuko atalera nuen eta hor ikusten ditut, bueno, gordeta dituan guztiak, baina egia da. Baina pilatzen dela eta atzeratzen dela. Bai, eta ez da kudeatzeko modu eraginkor bat, hor, bale, gordeta dituzu eta listo. Baina ez dauzkezu zuretza gordeta. Twitterrek algoritmoa aldatuko balu edo bururatzen bazaio, baina gogokoak botoiak egingo dut eta jarriko dut me fashion, galdu egin dituzu denak, ez? Orduan, hor badaude bestelakoak, adibidez, esaten nahi nahizen horiek, odeian zure gogokoak gordetzeko horiek, daukezu azken finean, zure liburutegia edo zure link estekategia eta denak antolatuta etiketa bidez. Etiketa terminoa oso importantea da interneten, dena ondo etiketatzea. Orduan, banik adibidez dauzket, nire estekategi horretan, guen txasmatu detitza, baina, bueno, horretan baia 4.000 esteka gordeta. Nik ez ditut behar, batzuk ez ditut ez da irakurrire egin, baina badakit nik ondo etiketatuz gero, nahi dudanean artikulu bat idatzi edo zerbait egin horren inguruan, jungo naiz nire liburutegira eta begiratuko dut, eta etiketa hori bilatzailean ipiniko dut, eta listo, ateako zait, etiketa horrenpean gordeta ditudan artikuluak, aldizkariak edo dena delakoak. Orduan kontzeptu hori oso importantea da. Oso importantea da, bai, azte buruetan gehigarrizek datozkik burura zederrak dien, Shakespeare laren urte urren eriotzatik eta ze lan egiten duten, eta ze ondo datozen domekatako egunkari gehienak, eta irakurtzen azten zara, ez zua gordetzeko moduko altxera da, askotan egunkaria gordetzen dugulako. Horrelako artikulo batean. Hori da, izango itzateke kontzeptu berdin-berdina, baina ez balin bakizu zer egin horrekin, Twitterren adibidez, demo guztin dau zerbait interesgarria irakurriko zenuna, baina ez daukezu denbora horretarako. Orduan, behar da, estrategia bat, eta hori oso garrantzitsua da. Eta azken sofistikazio nibela izango itzateke, Scopit bezalako aplikazio bat nahi zoragarria iruditzen zaidana. Eduki hartatzea berez da, gorde egiten duzu, baina gordetzeaz gain, ematen diozu balio erantzi bat. Zuk gordetzen dituzu denak, ez dakit, nire kasuan, hezkuntza teknologia eta horren inguruan edo e-learningaren inguruan. Orduan, bihurtzen zara nolabait esatearen espezialista gai horretan, eta gordetzen duzunean eduki bat, erantzen diozu, olako iruzkin bat, oso interesgarria ez dakit zertarako edo horrela norbait jarraitzailea balian bada, ez dauke zertan ireki artikulu osoa irakurri eta denbora galdu horren aizea. Zuretzat egiten duzun bitartean, beste entzateren olabait esatearen lan egiten ari zara. Txorak ere egiz da idatzi berrotaz. Ez, baina linkak jartzen dituena. YouTube, dainot, ez, jarri zanestidan eta sartuko dute. Zerbait, bestela, klik bat infoksikazio garai hauetan
clickbait ekidin in behar da, saiestu in behar da, bai ala bai, asko direlako egunean zer egiten dituzun klikak, eta orduan, ba, merezi duelako ondo kudeatzea hori, orduan, norbaitek ematen bali madezu, zu bali madakizu, norbaitek zure interes berbera du, eta lanean horretan diar du, ez, adibidez, ba, ba zure flixak beste azak izan egongo baliz norbait, zure kanpoan, zure arloan, espezialista izango baliz. Jarraitzen duzu pertsona hori, eta orduan, berak gordetzen dituenak, seguruenik zuretzat oso oso interesgarriak izango dira, eta nolabait komunitatea ere egiten duzu, eta nik badakit normalean gordetzen dituenak, ba beste pertsonak zer egiten duten, eta horrelakoak. Orduan hori oso oso interesgarria da, nivel horretara iristea hiritarraren tzat, ez dakizenen tzat, ba posible da gaur egun, hori lehen, ba ikerketa munduan zebizten tzat, edo beste goi mailako jendearen tzat gaur egun, edo zein izan liteke, benetan interes bat badu, izan liteke edo zein, ba gordetzen dituzun esteka horiek, espezializatuak dira, gai konkretu batean, eta gero gune horiek, bigarren fazeta bat dute, hau da, zuk bilatzeko eduki benetan interesgarria, iragazia eta esanguratsua izan litekena, ba, etzoaz Google-era, ze Google-en dau dena, ez dago bere izitua, eta bitartzen zu eskupit horretara, edo delizius, edo diigo, edo horrelakoetara jotzen baduzu, badakizu etiketa zehatz bat jarrita, hor gordeta dauden edukiak direla jendeak nahita, gorde dituenak filtratuta eta erabat esan nahi bat eman da. Orduan hori horrek arrazten dizu, eta ez bakarrik hori baizik, eduki hori topatuko duzuna askoz ere interesgarria gozago da. Baliotxo, balio ematen dio jendeak aurre lan bat egiten duelako, eta nolabait ere kalifikatzen duelako, ez? Lainoari buruz hasi gara izketan, pixat gainetik pasatuko ditu Google Drive eta Dropbox, oso ezaguna direlako, jendeak asko erabiltzen dituelako. Baina hori ere importantea da, olako kit batean, eduki behar dira horrelakoak edukiak idazteko, Google Drive adibidez, edo zein aurkezpen egiteko modu kolaboratiboan, eta horrelako interesgarriak dira, eta Dropbox gehiago izango itzateke, ba, artxibo bat, multimedia artxibo bat bialtzeko, baina horiek ja jendeak erabiltzen ditu, azken urteetan asko... Baina horrein oso modan dagoena Periscope da adibidez, norberak egiten ditu, nola esango dugu, bere streamingak edo, bere bideo emankizunak sakeleko bat hartuta, eta norberak egiten ditu, ze erakutsi nahi duen, non dagoen, ze esplikatu nahi duen, bestela ikusi dugu museoetan eta egiten dituzela bizitak gidatuak eta erabiltzen dutela sakelekoa erakustekoan dagoena. Eta politikariak, futbolariak ere bai, pike oso ezaguna da. Orduan guk aurrekoan ere ingenduen irrati saioa Periscopekin. Amaraunan. Eta orduan bada edozein pertsonak leheno guatzen txate kamara ekarri beste ez dakitzen eta etzen duen streaming bidez egiten baizik. Grabatzen zenuen eta gero editatu eta gero nunbaiten jarri eta youtubera igo eta gero zabaldu eta ez dakiz zer, honek egiten du da dena batea. Orduan nuaintxe bertan badaukagu jartzea Periscope aplikazioa adibidez jaitsita eta besterik gabe tik botoi bati eman eta edoze nuaintxe telebistan ateratzen ari dan hori gaina beste plano erabiltzen da asko. Bigarren plano bezala, adibidez orain, Maialen hor daukeula horratzen, inork ez du ikusten, baina. Ba, bere Twitterren jar dezake, eta horrek balio erantzi bat ematen dio. Orduan, politikari bat, joaten baldin bada bere mitina, medio arruntek edo ohikoek, aterako dute planua normala, arrunta, frentekoa eta hori dana. Eta beste norbaitek, atera dezake atzetik, anekdotak, hasi aurretik, horretarako erabiltzen da asko. Eta, bueno, Periscope erabiltzen ari direa marka askok, marka nagusiek kotxeak eta horrelako gauzak, elkarrizketa informalak egiteko, bere alorreko jendeari, orduan ez da behar horrelako azpiegitura handik, edo nork egin dezake. Horri irudi batzuk... Twitterrekin lotuta dago. Irudi batzuk ikusten ari gara, nola jendea bere Periscopeak egin dituen, oporrak erakusteko, o espaziotik, adibidez, nola ikusten den ilargia, edo terremoto bat aurran izan, Ekuadorren, eta nola zuteneko emankizunak egin ditezken. Gure realizadoreak esan du, hola, ez ez la inor grabatu, estresa hundia sortzen dio, beti, alba duzue horizontalean grabatu zazu ez, bestela hola... Oso nori, oso didaktikoa. Didaktikoa da, bai, gizona nerviotati dago, eta ez du lorik egiten, nabik uste duen bakoitzean, orduan, bak, izue beti, horizontalean. Normala da, zezuk mugikorra, naturalki hartzen duzu horrela, eta listo, eta hor du nahizea, ja gaur egun aprobetsatu behar duzu, ze gero pantaiak izaten dira bestela. Neurri horretakoak. Orduan, hori izaten da betikoan, norbait jasi berria denean, segituan antzemate
egiten da, ba, bideoak horrela grabatzen dituelako, eta ez horrela, eh? Orduan, segitxan dakizu, ah, mira, hau da bere lehenengo periskopea, eh? Gero, ja, jende guztik bronka botako dio, hola ez, hola ez, ba, horrela grabatu behar duzu, eta hori, ikus daiteke, ba, bueno, aizialdia eta hori, bueno, badakigu ez, Instagramen, Twitterren, eta esan dezakezu, ba, hemen txena bil, edo earkia ia pasatzen, baina gero dauke izugarrizko balio, ba, emateko, edo zer gertatzen ari dela munduan une honetan, horren berri zuzena eta aldi bereko emateko oso oso garrantzitsuak dira. Oso no, baite, ba, hemendik aurrera bintzat badakigu zeate jo behar dugun, informazio baliotsuagoa lortzeko, nola modlatu behar dugun, ala era, inbeste aplikazioaren xetasunak ikasteko, demora pixkat, eman beharko bueno, diguzu, eh? Pixkanaka, pixkanaka, hazi batekin. Oituko ara. Hazi batekin. Bostak eta... Estekategia. Estekategia, hori da, biharko Eusko Jakintzako hitza izango da, zalantzari gabe. Proposatutako hitza, estekategia. Beraz, xetu zazu, kontzeptua. Eta, gustatu zaidana, beitu, gaur egun ez daukat asterik klik bat egiteko... Hori da. Klik bat gehiago. Alferrik egiteko. Alferrik egiteko. Klik bat xautzeko. Hori Twitterren izango dut, kontzeptu gisa. Klik bat xautzea, osea, ez da ezagun xautu ezer.